Eta handik etorri arte, bizi ziren, eta bizi ziren, beren alabaren etxin. Eta gero erosi zuten hau baserri etxe txiki izan baserri txiki bat, erreta zegoen fascistan italianoen abiazioan bomba batek erre zuen. Han zegoen kozina, gudero, peñolemonan burukan zebilezen egudarezen, eskaz jandik egoten zuten, da frankistak entratu zirenik emotzien da, eta gero konturatu gara, eskriturak guk erosi, aikitek erosi zeuenien hori, aikiek eta aikitek, ipintzen du, compra-venta del caserío Etxetxiki, quemado por las hordas rojas en su retirada. Izen zen fascistak errea, baina horrela kontzatzen da, historia horretik notaizetan ere idatzi egiten zuten. Konpondu zuten etxie, zeakite zan arotza, eta ampliatu zuten etxia, eta hor bizi izan edago.